Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri Gamerauntzaren laugarren sasoiko bigarren atalera. Aurrekoan zalantzan ibili ginen eta guztira txekeatu dugu, Lander egin da olantxua, eta txekeatu dugu 60. atala dela guztira, ez da lan makala. Eta, bueno, aurrekoan aipatu ginen moduan, denboraldi honetan ortutegi berrixa izango dugu, Gamerauntzaren Twitch kanalean astelenetan bosterdietan batuko gara, astero saioak zuzenean grabatzeko, txatakin eta hori guztiakin. Ostian, naiz irratian igandero entzun gaitzakezue 8:00 aurrera. Eta bukatzeko zela ez, ohiko plataformetan aurkituko dituzue gure saioak. Spotify, iVoox, YouTube. Gamerauntzia komunitetaren berri izateko eta parte hartzeko, gamerauntzia.eus webguna daukazue, eduki askokin, eta baita Telegrameko Gamerauntzia kanala. Bai, bilatu eta oso errez aurkitzen da. Ni Damian Badina baitia naiz, eta nerekin die, nola ez, Aritz Odriozola, eta Lander Unzueta, Aupa, bideojoko esaldiak. Aupa, arratsaldeon. Aupa, arratsaldeon. Besterik barik, ze pentsatzen jatzu azten baldin baga, albistetxo batzu dozko bota. Hori da. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Albistekin hasten gea, el día de la marmota, ze ja Xboxek Blizzard erostea nahi izan duena honekin 1000 albiste itzen ditugu, baina aste honetan nahiko albiste potoloa egonda, ez hainbeste epaiketaren inguruan, epaiketaren erresoluzioan inguruan, baizik eta epaiketatik gertatuen gauza bat. Europan, erresumatuan eta Europan egontzan gogoratzen ziaten bezala epaiketa, baina orain ez Amerikako estatu batuetan zan epaiketa, bertako Ameriketako estatu batuetako merkataritza batzorde federalak, FTC, bere siglak ingelesez, eindako salaketak argitzeko epaiketa egin da, ez? Oraindik epaiketa ez da amaitu, egiten nahi da, baina epaiketan proba bezala erakusteko Xboxek hainbat txosten eta datu aurkeztu behar izan ditu epaiketan. Arazoa ze gertatu da, txosten horiek filtratu egin dirala prentzara eta publikora. Eta, karo, txosten horien barruan datu konfidentziala daude, azken finean Xboxen inguruan. Eta informazio hori atera da. Zer dan filtratuana batipatz? Garrantzitsu hona zan daitekena da, Xbox Series X eta Series S-en modelo berriak nola izango dian. Alare, esan dute Phil Spencerrek esan du, Phil Spencer gogoratu Xboxen buruak, esan du informazio hori zarkitua dagoen informazio bat dala, aldaketak egin diala agertu dian datu horiegatik, eta ez diala berdinak izango, baino, ja, ideia bat ematen digu zer daukaten burua Microsofteko, ez? Azken fin... uste dut, Aritz, Phil Spencerrek hori izan deu, baina filtration gauza batzeko lan mantenduko dizela. Hori seguru. Amaieran komenteko zen kontu batzeko hor aldaketak egongo dire segurunik, baina lehenengo aipatu duzune kontsolan eta nik uste hori jaitxitze dagoela eta iragartzen da bezin ofizialki holan izango dela. Adibidez, kontsola berria esan dutenez momentuz, hau epintzakin hartu hor da informazioa, gauza batzuk aldatu daitezketa, baina gehiena zeurazki mantenduko da. Xbox Series X eta Series S berriak izango ditugu, potentziaz dute aldatuko, esaten denez, baina itxura aldatu ingo dute. Ikusi harko da tamainoa txikitzen dan, ze
azken generazioko kontsola nahiko handia dira, PlayStation bosa bintzat bastante handia da, eta Xboxaren logikoa izango litzateke, pixkat txikituko alukete, edo refrigerazioa mejoratu, edo bestetan aurkitu dian, akatzak, ez? Adibidez, datuetan, Twitchetik zautenok ikusten bazute argazkian, hainbat datu daude, kontsumo energetiko 1,5 jetxi, stand-bya mejoratu, gauza pila bat daude, eta batipa forma aldatuko litzateke, orain forma zilindrikoa emango liokete. Baitare, disko irakurgailua agur esango liokete, nik uste, ez da gaur egun ze puntutaraino diskoan jolasak asko saltzen dien, horik, ez da ikusten datu hori inun, eta jakin nahi nuke egia esan. Nik uste dut hori, ordenagailuan logiko ikusen eikela, baina kontsoletan trampa pixka pentsatzen jat, ez? Azkenean, lortzen dozulako igual, jendia fidelizatzea pixka forzauta. Zaten nahi dut, zu disko batekin saltzen dozunean kontsola bat, egiten dozun erosketa hori inbertsioa da, berriz saldu zeinke joku hori normalean. Baina zure kontuakin erosten dozun momentuan, zare pixka lotuta plataforma hortara. Eta are gehiago, baldin badago retrokompatibilitatea, ez? Azkenean, erosi dituzun zure liburutegi hori, geratzen da zurekin, zure kontuan, eta, igual egongo die moduak saltzeko edo, ez? Hori ez da kontrolatzen, baina egia da, modu batean, edo beste batean, lotu egiten da bela jendia gehiago, ez? Esaten nahi dut, hori ere ibe interesatu ite jakue, saltzia digitalian. Bai, karo, aurreri azkenien bebai, interesa azkenien, beti irabazten da olako 150 hori ez, digitalien euren saltoketxik saldute. Da igual fizikoan, horria beste ez, hainbat... Eta fizikoan, hori da, bitartekari askoz gehiago dare. Eta presioa askoz gehiago aldatzen, hori da. Aparte, hortaz gain, dana da irabaztia erentzat. Ez? Eta, en cambio, igual, konsumitzailea batzuk badare baita oso nostalgikoak, eta nostalgiko bari be, kolekzionismoa igual, daroia bena gehiago, ez? Barruan, eta gustatzen jakoena, adibidez, badare publisher asko egiten da bena gero, bertsio bat fizikoan, manualon batekin, eta arteakin, igual maparen bat, eta zerbait oso txukuna, eta jendia behazko eskertzen da bena hori, ez? Orduan, karo, dana digitala behartzen baldin badozu izatera, ez dakit, ze dator, kajatxo bat polipolita gauza guztiekin eta kei bat? Bueno, gaur egun hori egiten da, bai, egiten da. Inkluso edizio kolekzionistatan, bai, Bai, baina, Ez asko goten dire hori egize da, eta nik ulertze dut, azkenien, horren danan artien kode bat egoti bakarri puro tresti izaten da normalien, zoritxarrez. Baina, PC-ko munduen gero eta gehiago gabiz ikusten. Eta niri, bai esan beharrot, gaur egun ez duzela etxen ilusin askorik olako edizio kolekzionistak dara hosti da bestelakoak. Bai joku sarrak edo alako nostalgikutsu hori dekinak. Baina hor dago merkau da eta ez dakitz bazlan eragingo gotzon honek. Desde luego, Xboxen aldetik mugimendu potentia, ja disko irakurgaiek kontxusorik eta gurzatia. Bai. A ver, evidentemente iritsi da esan, Baina, eta ez dakit, azkenean, oin soluzio bat izan lehik, kei bat ipini garrian epintzea pendrive bat, ez? Baina, kostiak eta baloratu biako irakez, baina... Baina berriz fizikoa mantentzea da, orduan. Ez dakit... Problema berdina da. Ez, baina... Nik uste dut USB irakurgailu batek izango da, bela Xboxak. Esaten edotena da... Ja, ulertzen dut esaten dozuna, Hau da, medio aldatzen dezu, baina... Baina, zerbait, karo, bai, hori gestionatzeko zerbait inbiako, baina nire ustez, eske fizikoa da gehiago eskubide bezala, ez? Igual gero nik ez dutela horziko fizikorik, eskenean nik Steam erabiltzen dut, eta jazta, baina, hostia, ez dakit, niri eskubide hori galtzea, ez dagolako baliabideri, baizik eta bere jakuelako komeni, penia moten da. Fizikoaren, ados nago zurekin izatezuna, baina egunero fizikoaren gaitasun hori zure kontura ez dela linkatzen da hori ere gutxea joa, Ze azken finean, jolas horrei soporte amatea lagatzen mazaio, askotan zuk diska euki dezakezu, baina jolasa online adibidez ez jolastu, ezin jolastu izatea. Bai. Orduan... Bai, joku asko ja ez dirtetzen konexio bari jolasteko moduan adibidez, ez? Bai. Ez dakit azken aldian, enaiz asko fijatu, baina... Adibidez,
oin estreneran Payday 3, justo pasan hastien komentegan dulu, Bai. uste dut, ganetik. Bai. Horre lioak egon dire, eskanbilak egon dire, online bihero zu bai ala bai, offline jolasteko be bai. Hori da, Balako kasu hori da. emoten dira. En cambio, Baldur's Gate 3, ez? Hori badakit, offline jolastu leikela, de hecho, partxian egon ziren arazo batzukin esate zeben, mesedes, arazo baldin badazkazue, jolastu pixkat offline, eta laizteretarako duk partxe bat konpontzeko. Eta, bueno, olako gauzatxuak, ez? Ni bai moteste penia adibidez, saltoki zen kontutik, ez? Dendak eta ja kaltxie, da segotie, bai jarraitxiko dabe, merchandising moduen edo, baina batez be, denda txiki ze bideojokuenak eta alako bat desagertzi bai moteste penia. Ez da, game eta alako katia gaitxiko hori bartzela, baina... Bideoklubekin gertatu zena antzeko. Bai. Ba, bueno, Xboxera itzulita Series X izan berri hau, aterako litzateke, bertsio berria aterako litzake 2024ko urria maieran, suposatzen da $489. Eta Series S-ana, bueno, ez dut esan, disko gorra orain tera batekoa dauka, 2 tera dela pasatu litzake, behar da gaur egungo jolasekin. Eta Series S-a terabait baterako memorira pasatuko litzateke, eta estrenatuko litzake 2024ko abuztuan, $289. Osa, que teknikoki hau, etzan izango belaunaldi berri bat, izango zen gehiago slim bat, erolako rollo bat, ez? Bai. Porque Eta Series S-en kasuen, bardina izango zen kontsoli, hor bai zela datu kasurik. Potentzia ez bazu aldatu behar, 2024 arte zai egotea, berandu egirutze zait. Ez bada slim bat ateratzen nahi dezulako, Osea, asko txikiagoa da bat ateratzeko. Eta nik ez dakit, hardwarean asko idea zentratzen, baina nik oraindik irutze zait generazio berrian, jokoen esklusioan da falta dagoela. Ez dela... Ez esklusioan berez, baizik eta euren joku honak. Hori, jolas potenteena daola. Hori da. Aurreko generazioan behintzat nik uste sentsazio daukat gehiago zaudela. Orain, pixadori galdu egin dala. Bai, ez da bakarrik izan, baizik eta igual, ez ziren horren honak edo amaieran EHS horren beste guztetan, baina aurreko belan ondezen bai ote ziren gehiago, ez hasik eran lako, edozi joku urte da, esan da, gaur egun PlayStationek igual bai etzen dugu, Nintendo boin badabil forte, baina Xbox egaz adibidez kontrako pastea dute. Atako deuz, baina guztiz astute geratzen diren normalien. Bai. Ba, bueno, oin Starfield eldua, ez da, bale, justo horra kolpio, bueno, baina... Bai, baina IP buke insignia erena esklusiboki, astute geratzen dira, Halo Infinite adibidez. Halo Infinite, ez que desastroa izan zen. Bai. Eta hori faltea, aporin hierro hori lortzi, ez da, belaunaldi hasik eran ulertzi otoinoko, abiadurere kartun barik egotie, baina ja, bada momentu, Zapurri remontetako da aurrera itxeko. Eta hardware aldetik pilatzen da bez, baina software aldetik eskazta bez. Hori giz da. Ba, bueno, hardwareakin segituz, kontsola berri hauen mando berri bat izango lukete, Xboxeko Elite 2 mandoan oinarrituta dagona. Azelerometroakin giratze funtzioak izango lituzke. DualSense da, ez izena, PlayStationana. Bai, DualSense 2ak badauzkanak adibidez. Botoi isiagoak izango litzituzke, ez da, enez goratzen nortzen, uste J kamarada zala, ez? Germen zen Telegram taldean ezaten zula izugarrezko zarata daukana, eta gau ez natu iten ditula etxekoak. Niri beharrokan bronki botaztien etxien, osake aldota baiet. Ba, orduan bai. Eta gero bateriakin etorreko dira, ze orain arte Xboxeko mandoak pilakin etortzen zian, zujarrelezketzun pila kargatzen dian pilak, baina beti molestia hori zaukazun, orain zuzenen kablea sartuta izango da. Eta, badakizu ez, Europati datorrela lege bat mugikorretan eta guztia, bateriak izan biako diela errez aldatzekoak eta accesibleak eta ez dakit. Orduan, pentsatzen dut olako gauzekin be, zai hortatik biliako diela. Baina, zelan da be Xboxik kostiako, ez? Badauz bateria ofizialak lan hori itxen dutxuznak eta dena, baina inoz ez dira anime horrek jasu zenien gehitzen, ez? Da beti pilak izen da. Nitzako pena bat izan dela, ez? Egize da berrezkargatzeko pilakaz oso dala, baina nik uste bateria badaukat. Bari adibidez. Baina, bueno, ez da ofiziala hori egia. Bueno, baina bai, gero badauz hirugarrenekoa gaine da holan. Baina, jode, ezin da gara, eskertze otera penetan da, bateriza aldatzeko aukeri modi, izti zarratute da, listo. Jode, beste desastre bada.
Eta bueno, hau, ezaugarri hauren ni behintzat asko eskartuko nuke bai orain daukaten Xbox komandoat ze PlayStationoko eukiko luke. Eta da, hainbat gailutara aldi beren konektatu ahal izatea. Hau da, zuk adibidez, DualSense PlayStationean ibiltzen dut, eta ordenagailuan nahi bat ibiltzea ez bakoitzean Bluetoothetik enparajatzen erabiligarri izatea. Pero PlayStationera joan behar naiz, berriz PlayStationean enparajatzen ibiltzea. Uste gaur egunerako teknologia hori ez dela hainbeste eskatzea sartzeko. Xbox ja jarri du, espero dugu PlayStationen urrengo DualSense 3an edo 2aren reedizion baldin badago hori ekartzea. Noiz aterako dute? A veces moduz doian, A veces moduz doian. Adibidez, Xboxeko mandoakin, oinguakin, arazoa dauzkat, ordenadorian konektatu euki, eta Steam Deckera konektatzeko, ordenadoretik etara barik. Bai, Naiz eta itzalita hon. Bai, pasa detena batzutan igual, bai ordenagailu eta bai Steam Deckak, osak suposatzeote mandoan arazo dela, baina astu enbierrez dutela mandoa bertan, gailuen, eta gero barriro enparejo, ez? Hori. Bai, hori, Vale. neire hori gertatzen zait, Batzutan zoratu. Eta joaten baldin basa, kanpora ero norabait mandoak eta esposu astu, ez dakit reseteatu eren biako da, zerbait, baina, hostia, kiston lia da. A ber, nik bi aurikular dauzkat, ezaugarri hau badaukatena, bi gauzetara konektatuta egon aldirenak, eta gero zeitea, eta nahiko erosoa da. Eta relativamente ondo funtzionatzen du, ez dut esaten perfektua dianik, baino komoditate asko mateute. Beraz, ikusi beharko nola ateratzen da. Ez que gaur hon ulertzeko, azkenien, ja hainbat gailu desberdinteko justu ganera Xboxeko orokorrien tanatan da bilera, mugikorratan, Steam Decka da bestelako gailuetan, Xboxan, ordenagailuen, azkenien aldatzeko modu erraz bat dira da gaur egun baiala bai. Eta bueno, mandoa 2008ko maiatz bukaera arago aterako litzake, $69, mandoak egunero garestiago dijuzte, leheno merkeak izaten zian, 50 inguru, gero ja 60 irapanzazian, ja 69 dijoaz, hau dala preocupantea. Bai. Ze lehen bentzet, bari Xboxeko itximan Elite serie hori, basirela garestizek, itxeko garestizek alanda, baina gero bestetik bai ikutzen bien normala, ezala munduko merkiena, €50 bueltan saltzen da bela usteot. Baina, jode, bentzet, ezkir $50 euro izango dizenak, asko dire. Ba, bueno, datu gehiago aterazian filtrazio honetan, eta horrena da, etorkizunera behira Xbox ekosistema nola ikusten duten. Informazio hau bai pintzeken hartu behar dela, ze 2008 begirako informazioa da, oraindik urte asko falta dira, 5 egia zen, eta gauza asko aldaitezke. Baina momentuz pentsatzen ari dira gailuak ez egitea gaur egungo estilokoak, baizik eta hibridoak izatea. Hau da, zure kontsolak konputazio ahalmen mugatua izatea, seguru gaur egungoa baino bastantez txikiagoa, eta falta den konputazioen potentzia lainotik jasotzea. Horrek derrigortuko liguzuke internet konexio izatea, bai edo zein jolasetan ibiltzeko. Hori bai, alde positiboat izango luke, eta da, kontsolak, $89 inguruko prezioan, aipatzen diala, izan daitezkela. Hortaz, jende gehiago erosi ahalko luke kontsola, jendeak posibilitatea izango luke, 3 kontsolak ateratzen badia, baina industria osoak erabakiago hartzen bau, 3 kontsola edo ekosistema guztiak izateko aukera izatea jendeai, baino esan duguna, interteko konexioa berdezu, interteko konexio ona, eta gero pago biako dozu interneteko zerbitzu. Hori seguru. Arpidetza hori. Arpidetza seguru patu horko zula. Hortik irabazi biako da. Eta egia da, industria joera hori izaten nahi dela, Microsoftekin behakin jarraituz eta nahi deieno jotzen ditena, Flight Simulator 2008an bertsio horri atetera dute, eta esan dute, oraindik gehiago kenduko dutela konputazio eskakizuna ordenagailutik, eta oraindik gehiago internetetik jetxiko dela informazio hori, beharrezkoa dana. Hortaz, ematen du tendentzia hori badagola, logikak esaten digu ez soilik bideo jokotan, baizik eta industria osoa ikusita lainoaren potentzia aprobetxatu behar dagola, baino
nik oraindik ez dut ikusten hain garbi jendeak eta dauden interneteko infrastrukturak guzti hau nola ahalbidetuko duen. Ze ez naiz guztiz positibo, jende guztiak gai izango banik internet konexio beharrezko hori izatea. Ze, karo, itzeiten ari gara igual, 60 frames per segundo izango dela. Eta hor, datu transmisio horretarako internet pixa potente izan behar dez. Bai. Zalantzari parik, eta azkenien, zutin izun, alde batetik hobeto, alde batetik mugatzen da biltzu. Eta lioa da, hau dana. 2028-rako igual oso aldatut egon leke Xclouden eta Game Passan egoera hau dana. Bestiek bai bada osatzetik, Nintendo eta PlayStation, hor bai ondizte bilurek eitzago ez. Baina, kontu hori eskenien suposatzea dut, nahiko da bela gitzi gora bera mugikorrakaz edo antzeko gaiukaz sartzi, ez? Sarbide moti hortik. Eta eske gaur egun aldale zein modu batien, ez, nik aldote ni mugikorren instale Xboxeko aplikazioa, Xbox Cloud hasi eta bertan jolastu. Orduen, aldatetik ikusten duzu, ez, ja holan dala. Baina zelan evoluzioetan daben, edo zelan gure daben presteu ingiar hori, ez, ze puntutara ino orekatu nahi daben edo, eta hortik aurrera, ez dakitz. Egia da, esklusibo honak juntatzen baituzu, Game Passan, 89 eurotan ondo dabilen lainoko zerbitzu bat, merkatuar rebentatu ilezketzu PlayStation da Nintendo. Bueno, Nintendo berezia da, Nintendo geztu gau. Nik ez dut ikusten Nintendo Xbox da PlayStationan target berdinai afektatzen dionik. Baina PlayStation rebentatu dezakezu. Zer, jode, $89 gero zeakin suskripzioakin, hainbeste jolaz izatea, ezke PlayStation berri bat ateratzen deanen zebat izaten da, 600 euro, konsola bakarrik. 600 bai, hori da. Imaginatu, 6 aldiz gutxiago. Eta bukatzeko jolas batzuatik hitzein zuten, lehenik Damian Dani gezki hartu enun albistea, The Elder Scrolls 6a gutxienez 2006 da atzeratuko dala, zeurazki oraindik gehiago. Gero, aipatu zuten baitare The Elder Scrolls 4 Oblivion eta Fallout 3aren bermasterizazioak engoituztela. Ondo baino gezki irutu ez nao ze puntutaraino ez da, seguru ze puntutaraino izango dan bermasterizazio on bat eta ze puntutaraino izango dan komunitatean modak hartu, implementatu eta bertzio txapuzero bat ateatzea. Ez hori da, kriston joku badia, baina, ze dagoen, esaten dut, zuk esatezuna. Segun zela itzen daben, oso ondo eta bestela oso gaizki. Eta bia betez da dia. Bai, eta gaur egun, egia da, diela bi joku gaur egun be oso ondo jolastu lezkenak, asko emoten dabenak, oso txukunak, eta esaten dut, Oblivion izartuta mod batzuk, Skyrim beste ondo edo gehiago jolastu zenke, eta gainera dauzka gauza batzuk asko zobetu implementatuta, adibidez, magian kontu guztia, dago askoz garatuago Skyrimen baino. Baina bildurra moten da, zuk esaten duzuna, betez dana, ez? Ikusita Starfieldekin egindako gauza batzuk, esaten duzu, justo bermasterizazio baterako ez ditut ikusten, betez da. Igual beste zerbaitetarako, baina eske bermasterizatzen hasteko. Aspaldi, ez dut ikusten ere ustez, betez da, jokuari, jokua hobetzen, ez da, apartado visualian eta hola asko. Ez da, bai, Starfield hobeto dago, garbi dago, baina, ez da revoluzio bat, ne ustez, bere garaian betez da, kiston iraultzak egin ditu, eta oin ez da hain beste iraultza egiten. Piskat estankauta bezala geratu da. Hori da nire sensazioa. Ez que hor, izaik ezein da, bate innovatu gabe saltzen jarraitzen du, Skyrimena begiratu, zenbat urtean haidian edizio desberdinak ateatzen. Zertarako innovatuko du, dirua igual irazten baute? Bai, baina tristia da, izan da... Bai, tristia dut doa enpresa bat, bere garaian inzitzuela gauza undixak, ez? Ja. Ez dakit, Daggerfall eta Morrowind eta Oblivion bera zelako iraultzak izan ziren, ez? Eta gero Skyrim etorri izan pizkaia oso hasita Oblivionetik eta
eta ondo funtzionatu zeban, baina, vale, eta oin zer, jazta, bukatu da sormen guztia, eta oin diru irabaztera, ez da egin. Eta, bueno, jolas gehiago, Doom Year Zero, anuntziatu agertzen da, Doom Year Zero, edizio horri bat Doomena. Gero baita ere Ghostwire Tokioren jarraipena, bigarren jolas izango litzakena, eta baita ere Dishonored 3. Eta, bueno, beste jolas batzuk ere bai, aipatzen dira, eta bueno, hori izango litzateke batipat garrantzitsuena txosten horietan filtratu dana. Niko harrigarria txosten hauek publikora ateratzea, ikusi beharko du Microsoftek ikerketariko jartzen duen jakiteko nola pasatu dian, holako dokumentu konfidentziala, baina bueno, guretzat ondo, informazioa data. Ez dakit, Arit, entzuten dozu Lander? Ez. Igual, ez toz entzuten, ze dago hitz egiten, eta zebait, bai, ni behiko ikusten da zure sengalian. Momentu luze batean joan einza, Lander, jauzinza, eta ez dakit, ez da itzuli, eta pentsatut aritzen nien entzuten abela, baina zu ez. Bai, irtxoin, momentu baten, aktualizatu ingot eta aia Lander ikusten detan. Bagare, ez, tuitzen, o... Ez dakit dut eri. Vale, orain bai, Lander itzuli da. Vale. Bueno, zu itzuli izan Landerren gana, nik ikusi dira Lander. Bai. Bueno. Vale, hori, esaten egon hasi naizen da, jara, zikeran komente dugune, zelan, honek aspaldiko txostena dizela, eta ikusi asko ez dizela urtengo, edo igual batzuk bai. Adibidez, Ghostwire Tokioren jarraipen hori, ez dut uste ja, segurenik alboratuta egongo da guztiz. Dishonored 3 nahiot, baina ez dakitze euren planen hartin egongo da momentu honetan. Orduan bize, ez, komente dugune. Segurenik, Elden Scrolls 4, Oblivion, Fallout 3 remasterrako bai urtengo dira momentu baten edo beste. Doom barri bete egongo da seguru, baina, bueno, dizeke auskalo. Vale, aurrengo albistera pasatzen gea? Bai, bueno, nitan ere katarroa urrenga listeakin hasiko ga, eta kasu honetan izango zen Unity bideojoko motorea, ez? Engine eta izan daben azken egunetako lioa. Bai, ukidau sekulako astorak eta bat egon da hor sarietan, eta erak provokatu dabe. Ez dakiguna da, ze puntutarako egin daben naita, osetan pentsatzen zerizten, azkenean guretako oso garbia zan, ez? Ikusi dugu momentuan nire ustez lehenengo aldiz zein behar zeben, garbi ikusi dugu jendia etzala gustora egongo, etzala posi geratuko. Bueno, Xboxekuek momentu txarra pasau ditu eta oin Unityren garaia da, bai? Eta esan leike, hori, soratzeko egun batzu pasa dituela azkenengo egun honetan, esan zeben ejekutatzen da bakoitzeko joku bat, hartuko zotzela garatzaileei olako zerga bat. Orduan, pertsona batek jokua instalatzen zan bakoitzean, jokuai, kobratzen dute egileari hainbeste diru, supuestamente egileak irabazi iten dago baita, ez? Karo, ja, lehenengo gauzia, pentsatu ez dara berdina izango, 60 eurotan saltzen dagoen pertsona bate joku bat, ez? Instalatzen baldin ba, 60 euro pago dagoen joku bat, zurik entzen batzue, 20 sentimo diela benetan, bale, bueno, kendu dutzu 20 sentimo, baina saltzen bazu joku bat, 30 sentimotan, igual zuk ez toz ikusten, 20 sentimo horrek, ez dakit, esaten dutena galtzen dozu diru gehiago, irabazten dozuna, baina, bale, hori kasu hipotetiko bat. Baina gainera garena hitz egiten da, Unity zeinek erabiltzen da, ez? Unity erabiltzen da asko, estudio independenteak eta pertsonak, autonomoak, bakarrik egiten dituela jolasak erendako, eta olako gauzak. Azkenean, berez, olako araua zeuan, zuzenduta, urte betian, $100,000 gorako irabaziak, zagit irabaziak tal cual, fakturazioa esan, eta 100,000 instalatze gainditzen dituen bideojokuei zuzenduta. Zenik ikusi dut, olako bideojoko gilen bideo batzuk interneten, eta bueno, nahiko zenbaki handiak manejatzen ditue, baina ez die bat ere garatzaile hola potentiak zentzu hortan, eta esate zen, ere eragite zotzela, ez? Azkenean era zeukela olako pro
Arpidetza modukoa zerbitzua. Arpidetza bat, zerbitzuan hartuta, eta igotze jakuela fakturia, bai abetian baldin bazan 400 euro, bai igotze jakuela 1000 eta piko eurora. Holako gauza bat, eta jode, hostia, horrek eragin handia egite zotzela, eta gainera, etzala igual ja, hainbeste, ezin zebelako ordaindu, baizik eta jakuelako ez justua pentsatzen, ez? Zu egontza, indozu apostua tresna baten gandik baldintza horretan, eta halako batean, zuk indozu ikasketa bat, azkenean sekulako zaila da, ez? Dauka kurba de aprendizaje esaten dana, ez? Holako ikasteko zailtasun puntu potente bat, ikasten dozu hori dana, egiteza tresnara, eta ben ja dominatzen dozu nio, da zure jokuak horrekin egiten nahi zabizela, pum, sartzen dutzu holako gauza bat. Ostia, eta zeitzen dozu, joan eta ikasi dozun guztia utzi. Eta beste zerbait ikasten hasi, edo pasau ez, kajatik, eta dana pagau esaten dutzen guztia. Ba, ez da bidezko, eta jendia asarretu da pila bat, Godotek ba, sekulako publizitatea euki dau, ez? Godot da beste motore bat, ez dugu izango Unityrekin konpetitzen da benik, ez dago bere mailan, baina esan daigun urrengo eskaileran bai, igual, hau da, Bai, hori da. Da librea, da doakoa, eta egin leizke gauza txukunak, biden batez be, eta igual iruden zerbait be bai. Ez dago un real baten mailan, ze beste gauza batera jokatzen dau, baina Unityn estiloko gauza bat izan daiteke, ez? Hala eta ez dauka komunitate erraldoi hori, ez? Forotan eta begiratzeko, eta igual funtzionalidad aldetik orain diba ez dagoen garatuta. Baina, bueno, kontua da, jendia pila bat asarretu zala, azkenian gainera, ezeben esaten, zerga izango zala hemendik aurrera, baizik eta lehengo jokuen gaiti baita. Hori da, nire ustez klabea. Hori retroaktiboki aplikatzea. Hori da klabe bat, baina eske beste guztia nire ustez da... Bai. Eskasa guztiz, eguneko egun. Bai, hori, ja, kaleratu duzu jokua etxiketxi hori. Da, hori, ba, de repente eltxatzule faktura bat hemen, zoratzeko, salako Hollow Knight bategaz, edo bartiztez joku ezagunegaz, zitzara horan ibili. Eta, ganera, mugatzen dutxu modu batera, ez dala bez normala. Zure joku gero eta arrakastotxo hau izen, gero eta zer gandizago ekorrain juberko duzuz, eta orduen, ostras, hori, enpresa handi bateri, igual normala da, baina pertsona bakarra osatutako estudizo bateri zitzazu hori. Baina niretzak retroaktiboana gainera, eroseinek, incluso munduko enpresa handiena bezango, ez eta jazta. Osea, ez da baldintza, zuzeko zuen baldintza, eta jazta. Eta listo, eta baina bestia, alatabe bestia be oso zikina bentzatzen jat. Eta, bueno, jendia kristonetako ez dakit, amorrua erakutsi dau, kejatu da pila bat, eta joan die atzera jotzen. Azkenean ez dakit gogoratuko duzen, baina bueno, nik askotan esan dut dau, kanalian, Gamerantziko teleren kanalian, eta da Wizards of the Coastekin zebana Dungeons and Dragons 5. edizioakin. Ez? Esan zebana, ingo zebala berriro lizentzia itxi, berez ikusten zebalako beste batzuk zebiztela egiten jokoak eren sistemakin, eta jendia pila bat asarretu zan, atzera bota zeben, eta inzebena zan, dana liberau. Creative Commons masartu eta aurrera. Ez dakit honen atzian dagoen publizitatea itia, ez dakit, jugada berdin egin dabe, nik esaten jode. Iguala gertatuko dala emoten dago, eta efectivamente, irten da, notizia, barkamena eskatu dabe, esekutate kuota iragarri aurretik garatzaileekin hitz egin behar dabela, hitz egin behar zebela, esan dabe, eta, hori, badare, 2 suskripzio mota, bat dala Unity personal zerbitzua, izango zala musutruk erabili daiteken erremintza bat, eta honek doainik erabili halko dabela motorea kuotari gabe esan dabe, eta gero badarela Unity Pro eta Unity Enterprise izeneko zerbitzuak, Azkenean, $1.000.000 onurak eta $1.000.000 instalatzaietik azten direnian, hori izan lehen, eta oin daukela, onura berberak 12 beteko epean kuota ordaintzen azteko. Hori da, hori ze izaten nahi da onura berberak. Lengo... Bai, igual ez dut oso ondo izendatu, baina hori ez da, $1.000.000 onurak horrek lortu birko bizela urtebeteko epe horretan, eta instalatzik bardin. Hori da. Ez padau lortzen, hau da, urte honetan saltzen baldin badau, 900.000 instalazio baldin badare, $900.000 irabazten baldin baditu, ez da hau pagatuko zerga. Ez da aplikatzen.
Hori da, 6 urtebetean ez dago egin hori, urtebeteko epe barru horretan. Sentzua dauka, azkenean da, kriston arrakasta ukitzen baldin badozu, nahi dugu zure arrakastaren zati bat, guk hartzea, guk eman dugu tresna hau. Baina, bueno, ipintzen baldin badozu olako baldintza bat, ados. Baina alatabe hori, izan behar da gauza bat, aurretik esaten dozuna, retroaktiboki aplikatzen. Nik ezatizu retroaktiboki, hau, estatuatuetako zerbait izango alako, Europan nire blas ez litzukela onartuko. Baina, eta alatabe, retroaktiboki izan gabe be, nahiko trampa handia da, zebaiti da. Tresna bat, kriston saia dana ikasteko, ez bereziki saia bideojoko motore bat izateko, baina bideojoko motoreak saiak dira ikasteko, orduan, zure ezagutza guztia hortan oinarritzen baldin badozu, esango dutzu hemendik aurrera, eta bai, baina badakizu, hemendik aurrera nik hau kontrolatzen baldin badot, eta nire lana honekin egiten baldin badot, lotuta nagola ona. Orduan bada trampa baita pixkat, hemendik aurrera esatia. Baina, bueno, hori, azkenean ez diela izango retroaktiboak, eta 2024tik aurrera merkaturatutako LTS, Long Time Support bertsioarekin, sortutako obrak izango diela bakarrik zerga honen biktima, vale? Orduan, momentuz, oin existitzen den Unity honekin ez dagoela arazorik. Eta, hori, 500 garatzaile baino gehiago elkartu ziren kexatzeko eta jaso dabe sareetan batez be pila bat. Zuk esan duzu ez dakizula agian hau publizitate iteko izan dela. Bueno, Unityren CEO-a, burua, John Riccitiello da. Eta ea ezautzen dugu pixkat, tipo hau ezautzen dugu ze hau EAren historian zehar askotan izan zen CEO-a, 2 etapatan ustet. Eta gaur egungo EA ezautzen dugu EA porkeria hori, zati handi baten tipo honen kulpa da. Hortaz, ez harritu globo sonda bat izate hau. De jendeago garatzea ondo hartzen baute, pues aplikatu, eta ez bautea ondo hartzen, pixar rekulatu, baino zenbait gauzak aldatuz. Baina, bueno. Igual izan da modu bat, ez dakit, baina eske pixka traketza izan da. Izaten duztana, aritze pixka, zure teoria konspiranoiko hori hartzen baldin badugu, Neria ikusten konspiranoikoa, ez da sinisten hori publizitate badaniz, ez dut hainbeste onura ikusten, erendako. Esaten dutena da, pentsatu. Esaten da hasieran hori, eta gero esaten da, bale, ez dugu ingo hori. Ingo dugu, 2008tik aurrera, eta bakarrik 1.000.000 batetik gora egiten da benantzat. Eta dudan jendia esango da, bueno, hori da, zuk esatuzuna. Bentsat lortu da bela igoera hori eta jendia pixkate apaltzea. Nik ez dut uste benetan asmo horrega zein da behinik, euren diskurtsoa itzen da horren erratiko, horren beste akatz hartun da bez denbora guzti zen. Osa, hasik eran komente dugune iragarri bien, eta klaro, ja galderak urtean hasi ziren, badibidez, Humble Bundle baten edo alako, karitati erizuniko jokuen bilduma baten barruen dauzen jokuek sartuko ziren, eta hor zaten bien, depende, ez dakigu oso ondo, hor behatxera bien. Eta gero jago esan momentu betun diskurtza horren beste zoratu zen, esaten biela, kontsolatako jokuen kasuen, zerga hori Nintendok, Sonic eta Xboxek orainuko biela. Osea, ja horren beste guiakin buru, ez pala ukitzen akarik bururik ez ezebez. Osea, nik uste dute, besterik, gango akzionistak eta hartu bila erabaki hau, diruarin irabazteko, eta momentu baten kontrolatu zela, ostras. Hankiz hartugu barruaino, zelan gara urten ametik, eta horre gondak kaos bat, eta listo, galduen dire, ez da besterik. Uste zute garatzaileak lasai segitu gautela Unity biltzen? Edo pixkanaka ja plan epeluzera plan bat ezarriko dutela Unitytik aldeiteko? Nik uste dut, ipurtzulua sakatu da bela batzuk asko, Ez da izango aste polita, zenbaki horren bueltan zebizten garatzaile txikien dako, izango zen bastante potentia, benetan aldatze zoan paradigma, kasu askotan. Nik uste, garatzai pixkat teknikoki o muskulo aldetik ondo dauenak planteatuko dutela Unreal Enginera pasatzea, gaina Unreal Enginek dakarzkin teknologia berri pila hoiekin. Eta txiki-txikienak igual godotera planteatuko dutela. Segun joko mota bai, ez da bakarrik nire ustez. Ez que Unrealek dauka gauza batzuk, diela pixkat txarrak segun ze garapenetarako.
Eta nik jendiak pixka garatzen da benak esan da. Esaten da bena da, adibidez, Unreal oso potentia da, gauza pila batien leizke, baina o egiten dozu zerbait, esarrita dagona, ez? Bere oinarriekin, edo oinarri horrek aldatzeko asko kontrola biozu tresna. Ze oso zaila da oinarriak aldatzen ibiltzia. Hau da, FPS ateiten ja, errezantz asmatuko. Bai, hasieratik ja daukozutana oso montauta. Eta gazte hortik eta egiten dozu oso errez, nahi dozun guztia, eta gainera kriston potentzia dauka. Baina, zebiar basa, tripetan sartzen, nahiko eskasa da. Orduan, gauza simpleak egitea gustatzen jakuen estudio indiei eta simpleak komila artean ulertzen bostan esaten edoten, ez? Bai. Oie godotera. Zerbait, kriston polita baina, jode godot, ero FN-ak, ez? Honek kode irekiko Microsoften, ez dakit oso ondo ze da, baina da Microsoften Game Studio 4.0-ren libreria batzun implementazioa, edo lako zerbait, ez? Eta itxura danez hori, Relogic garatzaileak, olako doaintza batzuk indotze, Terrariaren sortzailea bebai, ez? $1,000 bialdu dutze bakoitzai, eta gainera esaten dabe, hilaro bialduko zela, beste $1,000, bueno, ez dakit, itxuri danez, honek izena hartzen hasi die, eta igual godot, nik ezagutzen eban, ez dakit zuek, ezaguna zan, ja azken urtetan, baina oine, igual honi esker, jodau olako tiro bat, eta ez dakit jendiak esango daben, ez dagona gustora Unitykin, behitxu, saiatu ingo nez, probatu ingo dut, eta bese modu zau, horrek, kriston onura, mesede ingo zotzan tresnari garatzen jarraitzeko, eta berez daukan lizentzia gaitik, guztiontzat oso notizia hona die, eta bestela azok esan dozuna, alda benak eta segun ze helburu daukan jokuen gintzan, igual Unrealera joango da. Baina hori azkenien, Unityk horren beste urtez, ez, garatu dan motorie da, indi garatzaile pilo batek ere abia mile proba indire dokumentazio pilo agon da. Eta hori dana galtzi azken finien, ez, hori da penie berez. Baina, karo, erak zeren etzien hain libriak, eta beti zeren, ez, salantzan, aberse bizten, ez, saiatzen jendian gana iristen eta jendiai ematen tresna, edo gehiago, ez, dirua lortzen, eta kasu honetan egin den jugada izan da txarrerako, betzat nire ikuspuntutik, eta gaizkirten jaku, Ikusiko dugu, baina esan daben aritzek oin garatzaileak bildur reukiko dabela, igual garatzen daben aia Unitykin esango da, bueno, aguantatu arte segiduko eta saiatuko naiz beste zerbait bilatzen. Baina garatzaile berri bat izango banitz, oraindik ez dana hasi zeharo, igual pentsatengo neban, zerekin hasi. Bai. Bestela igual, holan salto baten albizti aldatuko dut, baina urrengora jun barik, oinoko? Bai. Ze, bueno, zurrumurruen arabera, estiro horren zurrumurre, baina, bueno, Valvek iragarri deu, edo aipatu deu sarietan, ez? Ia asteazken horretan ze asmo edo ze plan deko gon. Hori deu Counter-Strikeen... Lander, pentsatu Half-Life 3 batik ezatea zozela, Ez bai, aizi, Eta, claro, kontu da, Counter-Strike bi hori dala berez, Source bi garapen motora gaitxik. Eta berez iragartze deki, ez? Counter-Strike bi kaleratzen da momentuen, hau da, asteazken honetan printzipioz, segurunik tresna honen baliabidik eta publiko da, sarritaratuko da zela bebai, ez? Orduen, hori ja beste motore bat sartuko zan bebai jokuen. Ez dakitza proposen ez egoan, ze eskantxako dauen, Source originala kristona izan, bere gara izan, gaur egun ez dakitzela. Pixe zarkituta zeon. Baina Source bia, alternatibat izalezke Unityra, FPS-etarako mintza seguru. Ja. Bueno, oin ikusiko dugu, ez? Eta gainera bero jokua bez, segun zelako arrakazta daukan, eske ontxe bertan, momentu honetan, ez? Counter-Strike Global Offensive, jolasten dabiz, milioi bat pertsonatik gora. Nik uste Counter-Strike biak rebentatu ingobla bi gauzatik bat. CSGO-ti datorren komunitate guztia, gehi FPS desenterik ez dago. Ze Battlefielda dana daki uze gertatu zen 2002-akin. Warzonea nahiko arrakazta euki dago, ez? Warzonea iztera di juste. Lehenengoa, bai. Lehenengoa. Ez, baina bigarrena, ez? Esaten doin bigarrenak indabel jende. Han beste jende ezabil, hori dela letxe, ze hain garestia da, 60 euro pagoi oso, gutxienez. Eta, ostia, gero segitxuan izten dut, kakotxak. Ez, baina Warzone debalde zan, beti. Debaldeko zan, bai. Baina, itxoin. Baina Warzone mentzat bia, debalde da jolasteko DMZ eta Battle Royale batzuk,
baina gero nahi bozu jolastia Team Deathmatch eta honedanak, pagau diozu. Karo, baina eski hori ez da Warzone, hori da Hori ja, Call of Modern Duty Modern Warfare uste dala. Vale, ez dakit ze. vale. Ja, bai horregalako negozio. Vale, Hori ados. Baina esaten dut, adibidez niri gehien gustatzen gaten modalitateak ziren Team Deathmatch. Team Deathmatch eta eta holako hauek. Ja. Eta orduan esaten dut, merkia etzala, ja. Zu esaten duzu doakoa. Vale. Nik uste Hoize besterik barik. arrasatu indezakela, Bai. Ni betze kriston gogoa daukat. Seguro bai, Adibidez, eta. asteazken honetarako, zazpirek bueltan imagino izango dela, baina Counter-Strike birako jasarbideko dugu danok, azenengo gaztietan betarako kode pila egon dire bidaltzen, horrena dio horregaz, eta gu beke mirantziatik badeko guz plan pare bat, oza, jolastiko gogoa deko zuen, adi... Zue bidaldu dutze, koderik? Ez nun eskatu. Ez dakit oindin nondik eskatzen zen. Uste dute berez gota entzuela, ikusitxe zure orduek Global Offensiven eta holan, horren arabera bidaltzen dut zuen. Horren, nik aspaldi den jolasten eban, baina azken urtietan ja astutu giot, horren. Vale. Azte azkenetik aurrera jolastuko dugu, asik ez da barasorik. Vale, perfecto. Osea, que berotuta zarete, Ni bai? Hortzu bai. FPS ba falta zait, nei. Eta nire genero favoritua da, pentsa. Jode. Horren gai ere guetetako aitzak izan, Steam Deck aizi da... Bale, azkenengo albiztera pasiko gara salto baten. Ze, bueno, eurreko irratsaioan euskarazko jokuen zaparra die bota gendun, ez? Udan argitaratu ziren edo lokalizatu ziren euskaratuketako jokuek aipatu gendu zen, 10 guztire, piloa, hasta keribet. Bueno, azkenengo aztien be, ustekabeko txubet euki dugu, guk eupek ezken duen espero, eta arraroa da, ze guk itxuliniko joku da, ez? Orduen, hori zuztien eltzie, albizte hona da bentsat. Ze Estereren, Binary Stars, zuten map jokue euskeraz jolastu lehike, ja hondik aurrera, gaurtik aurrera. Guk euken berantzio elkartetik eniko itxulpena da, eta ofizialki da euskeraz, ez? Ze, bueno, Pixel Nest estudio frantsesagaz harremanetan jarri ginen, bertako tamien baian garatzaillegaz, eta, bueno, euskaratzeko proposamena inotxagun, ez? Orduen gauza ben, R-Type edo Gradius, ez? Zuten map jokuen estiloko basuter baten aurrean, azken finen. Bidimentzinoko eskrolateraldun alako, hori, ez da? Ontzi sekaz, ez? Imaginetan duzu ja girotzi, espaziontzi futuristakaz, laserrak beteta, ez? Tiro piloa, barroi hori da. Baina roguelike mekanika dekoz, ez? Orduen, partida bako txina zikeratik hasiko gara, ontzi desberrin hartin hautatute, eta horrek hobetzen jongo gara, ez? Maia bakotxan bukaeran lortuko dugu zen abilezi berezizekaz, edo bebai, maian zier agartzen dizen etxaizen hartien alako, ez? Kargontzi modukoak edauz, eta horrek izuntzitu gero, arma berezi lortuko dugu bebai. Horren hortik gure ontzize hobetzen goaz, baina zelan ez, zailtasune behar egotzen doa, orduen jaskatzen dugu, alako, ez? Erreflexu bizkorrak, pilo bat bala saiestie, dara pantalla oso beteko jaku, ez? Zoratuz debiliko gara. Horren estilo horretako joku da, ez dala bapes erraza, baina pein ja menperatzen duzu nien asko ezkertzen dana, ez? Hori izaniko, euskeraz jolastu leke, Steamen deko zue PC-ko bertsinoa euskeraz, baina etorkizunien, Switcheko eta iOS-eko bertsinoak eguneratzeko asmoa daube bai. Eguneratzea hau izan da, euskaratxe gehitzu dauena 2.6 adabak izena, eta honek gehtzen dugu aparte modalitate erraza, eta horreka aldaketa desberdinek. Kontu den hartu medarra hori, ez da 2015-ko joku bedala, bere egunerak eta ikusi dugu, baina jau azken hau aspaldi zen ikusi dugun barrezena da, ez da besterik urtietan. Bebai epatxu behar da, ez da Pixel Nestek euskeratuten da ben lehen jokue, dugu keurekaz itxultzen dugu hobeto esan da. Ze jai erratzaian epatu genuen, baina udaberrezen flipon deitzen da puzzle jokue itxuli genuen eurekaz batera. Jolas polita. Genero bat oraindik nik uste, ez nabil geizki itzuli gabe geneukan genero bat. Orain gaur egun ez diain famatua, baina garai baten izugarri modan zauden generoa zan. Batez be vertikalak, ez? Bai, bat iba vertikalak. Opuzto taulakoa, baina horrek vertikalak zirela ikaru gadaonek danak zorakeri batzuk, horrek bai ziren, kristonen boom egon zan, batez be arkade aretotan. Hori, arkade aretotan. Ondo. Eta bizi, nahi duzu noin bai, azkenengo dukire pasetan gara, aste honetako analizize potente dator. Bai, zan, urrengo goti guanabi, baina pixka guanabi. Geratu da nere ustez. Alatabe, jendia esan behar da, ematen da gustora da biela.
ez? Orokorrian jendeak esaten dabena da, gidoia oso ondo dagola, merezi dabela jolastia, eta egia da, orduak sartzen diela, eta gustora sartzen diela, ez? Zentzu horretan ez toke jarik ikusi. Baina egia da, hasierako golpe bat, nahiko bortitza izan lehikela zentzu askotan. Eta kasu honetan, Starfield buruz gabiz, ez? Bethesdaren azkenengo argitalpen hori. Pixkat, ez dakit, aurtengo potenteetako bat zan, ez dakit. Zalantzari parik, aurtengo jokurik handizena egiten da. Ondino hor gabiz be bai, ez? Badala edo ez dala. Bai. Guretzako ez, bai. Bai, azkenean, hori, Todd Howardek bi hamarkadatan, ez? Bueltaka erabaili daben Starfield hau, eta bezetan geratu da. Egia esan nik ez dut sartu ordu praktikamente esebez, ez? Ordu bete jolastuko neban, ordu bete pertsona egiten, ordu bete jolasten, eta ja nahi zibili gehiago. Ni azkenean oin Baldursekin nago, eta ez da nahi jolasti ontara onjokan, bestia bukatu arte. Eta ez dakit, aritzu bai sartu gatzula gehiago, ez da? Bai, niko 20 bat ordu sartu izkiot, ez di asko, baina bueno, pixkat probatzeko astia izan dut, bai. Eta bueno, nik zentzazio hauketena eta definituko nukena da Starfield bi estermotako jokoa. Ze alde batetik ondo iteuna oso ondo iten du, Bethesdak ondo dakin egiten, historioak eta unibertsoa montatzen, hori oso ondo daki Bethesdak eta hori oso ondo iten du. Baina gaizki iten du. Eta da, batipat, esplorazioa. Bethesdari ez dut esango etzaila ondo maten, baina esango nuke oso ambiziozoak izan diala, kapazitaterik izan gabe hori egiteko gaitasunik gabe. Batipat, motor grafikoan nik uste arazoa dela. Adirazi behar dut, Starfield motor grafiko komila artean berrian egin dutela, Creation Engine 2an, dala aurreko Creation Enginearen aktualizazio bat, eta bai, hobetu dute aurreko motore grafikoa, zaukatena, erabiltzen zutena, bai, The Elder Scrolls edo Falloutak egiteko, baino, oraindik motore horre dauzkan hainbat akatz arrastratzen jarraitzen du. Akatz bat zein da, grafikoki bastante mejoratu dute, baino arpegiak oraindik leheno gutxienez arpegiak ikusten zinuzen, adibidez Skyrim baten edo Fallout baten, eta grafikoekin, pues, más o menos a la par zijusten. Ez zauden ondo, garaiar eta hartarakore zarkituak zauden, baina grafikoekin a la par zijusten. Baina hemen Bethesdaren aurpegiak beti izan dira oso onak. Bai. Nik uste dut lehengo moda etaratzen da gana diela aurpegiak aldatzen da. Eta ala esan dira, gauza pila. Desagarrarazteko bai, ez da? Desagarrarazteko bai, ez ikusteko jarpegi. Joder. Hori buken artien joten dela. Hori ez da mod bat. Eta gero, hori, grafikoa mejoratu dituzte, baina arpeiak ez, eta hor oso deskonpentsatuta geratzen zain nahi behintzait. Gero, baina ondo grafikoak izango zen duen, benetan nabari dela belanaldi berriko joku baten aurrin gauzela, edo... Ez, nabaritzen da aurreko jolasetatik salto bat dagoela, baina belaunaldi berriko jolas bat dela ez. Toki batzuk oso ondo daude egin da grafikoki eta zalaizketzuna, ostia, hau belaunaldi berriko grafikoak izalaizke, baina jutezea Nueva Atlantis dala hiri principala, Starfieldeko unibertsokoa, eta texturatzuk ikusten dira hiri horretan, aluzinantea esatezuna, baina nola sartu lezketzute hiri importantenean, hain textura kalitate txarrekoak. Denbora guztian bueltak ebilia zala. Hori da, eske ez dut ulertzen. Baina, esan dut, historiatik ez dut ezer esango, baina esangotena da, historio oso ona daukala, historio principala albo batera utziet, eta sekundario egitea jun naiz, eta sekundari bat daude, zenbait jolasetako historio principala baino hobeagoak.
Baina betez da, Eske betez da, hortan Ez da jolastu. onena dia, punto. Misio principala sekula ez da bukatzen. Hori da. Araua da. Hor, amarra da nire ustez, jolasa. Baina, bueno, zer da txarra? Eta hau, nik uste eta hau esan beharra gola, esplorazioa. Nik uste mundu guztiak, aziraten esperantza txiki bat geneukala, komparatiba egiteatik zer izango zala, ez? Pixkarantza aukiko zula Star Citizenena. Hor, espaziotik etortzezea espaziontzian, planetan sartzezea, aterrizatzen naizun tokian, eta aurrera. Bueno, jolasa ez da hola. Ja, E3ko trailer baten ikusi genuen, despegia planetatik orbitara animazio bat egongo zala. Zer gertatu da, pantalla kargana eman dutela enegarren potentziara. Ze, eiten dezuna da. Hiri barruan pantalla karga daude. Gero, hiritik orbitara hartatzeko pantalla karga daukazu. Orbitatik beste sistema solar batera jauziteakoan pantalla karga daukazu. Sistema hartara iritsitakoan planeta atera juteko pantalla karga daukazu. Planetan orbitatik zehara, aterrizatzera pantalla karga daukazu. Eta espaziontzitik kanpora ateratzeko beste pantalla karga daukazu. Osea, Eta zer oso luzea de pantaiak, galdera, ez dira izugarri luzeak, Ya que 6 daukasun, 6 edo 7 pantaiak. ez dira izugarri luzeak, baina rollo guztia mozte dizute. Hau, nik ulertzen... Ez dire luziek zurelako ordenagailu baten. Hori, eta SSD baten... Series S baten, oza, izango dela. Bai, amorragarria izango da. 6 edo 7 pantaiak karga, eta zuk iristeko leku batera hasi desala, klik, Eta hori. Eta igual gainera orbitan borroka bat daukazu, bai. Espazioak ez du zertarako balio, Damianek esan duna. Noizean behin borrokatzu daude espaziontziakin, eta ja, gehiago zertarako ez du balio espazioa ibiltzeak. Ezertarako ez. De hecho, streamer neska batek probatu zuen, espaziontziakin planeta batera juten, uzet 13 ordu ontzala streamingean, eta iritsi zen planetara. Eta planeta da, literalmente, imagen bat, sprite bat, giratu iten dana, zu nundik izan biretzen. Eta planetara iristen zeanean, atrasatzen zu, eta bestetik, giratu iten da, eta begira daukezu. Planeta planoa dira. Bastante negargarria. Nik ulertzen de pantalla kargana ezin izatea. Hau da, Creation Engineek limitazioak dauzka, Star Citizenek, bai, ez dauka limitazio hori, baina Star Citizen dijoan errendimendu problemak... Bueno, oinokan ez da irten, Bueno, ez da atera eta errendimendu problemak izugarri dauzka. Baina, bueno... Esate dutena da, justo, Oblivion, Skyrim, Daggerfall honedanak, ez? Zeukela berezitasun bat, igual, etzeguanian hainbeste gaitasun hori egiteko, zeukosun esploratzia mundu guztia oinez, iristezinan toki guztietara, askatasun hori zeukosun, hori zeukan jokoa. Hori da. Oso berezia zana bat, ez Daggerfall baten garaian eta zan, hostia, hori zan gauza bat zuk esate zinuana, zela egin leike hau. Eta justo, ez, egiten dabe horren oinordekuak, joku bat guztiz kontrakua. Beste alderdi da. Dara mugatute, Bai. hori da. Baina nik ulertu ezaket adibidez planetatik orbitara pasatzekoan animazioatea ze motor grafikoak ez dulako usten. Baina gutxienez jarrez ezu eraren bat, ze neska hone probatu badu planetaraino iritsi zaitezkeela, jarrez ezu sistema solar barruan bertan propulsio sistema batekin, animazio, osea, pantalla karga gabe, joan zaitezkela planeta atetik bestera, adibidez Elite Dangerous egiten duen bezala. Orduan, nik uste pantalla karga bertziala, zeurazki motor grafikoa ez duelako maten, baina nik uste zebatu indiala. Osea, ez da posible 6 edo 7 pantalla karga gotea toki batetik bestera juteko. Hori barbaria. Arazo dabe bai, hori ez da, goa beten jakiela eundaka planeta sartzen, eta azkenien inori eiak esenak interesetan, osea, enbierrien guzti sistema bakar bat, eta horretan zentratu da politxo itxikana, pila, kopure, zifrak, Bai, esan duten 1000 planeta daudela. Nik uste 1000tik kendu, eta 100 ja gehiegi izango ziala. Baina 100 horiek egin ondo egin da. Eta bidaiatu ezakezula eta. Baina, karo, prozeduralki inditzazkezunean, pues, hain kostosoak ez dira. Elezketzu 1000, eta nahi duzun 2000 ere bai, que hainbeste ez da kostatzen, prozeduralki egiten dira, eta listo, panela detaile gehitu, eta punto. Baina, bueno, jolazan beste arazoat ikusietena.
pixkat Fallout eta hau baino FPS ikutu gehiago dauka. Shooter ikutu gehiago disparoan eta. Aurkaria bastante esponjadia batzutan behintzat. Osea, disparatzen diozu eta barbaria eta aguantatzen dute. Eta gero beste arazoat ikusi dut. Arma dispertzioa daukate ridikulua. Hau da, askotan arma bat mirakin, aizea, tipo batei apuntatzen, disparatzen zu eta bala behai ez jotzen. Berriz disparatzen zu eta ez jotzen. Berriz, osea, dispertzioa absurdua eta zu izan bazen mugimenduan zaudela, bueno, baina, ez geldik zaudezu. Bai, ez eta inork ordaindu egin da arma honegaitik. Ja. Hori rifle bategaz eta dana, ez? Osea, ez dinogu eskopeta bat adibidez. Ez rifle bat egin, hitzeten. Nik esponjana entzun dut, eta de hecho modak ipini dituela jendeak. Esponjana kentzeko... Bai, baina jolasa errezegi egiten da. Hori da, errezegi. Zehiltzen dituzu danak, kita. Ez que... Gero beste arazoa eta hau ez dakit damian zu konturatuko zinean, oxigeno sistema dago, estaminana bezala. Baino... Ez naiz eritxera biltzera. Oso murritza da. Eta pertsonea segituan ekatzen da, eta permanente zabiltz. Korrika egiten duzu 20 metro nekatzen zea eta berriz oinezuen bertzea. Hori desesperantia da. Hori desesperantia da. Benetan, beta testina egiten dutenean inok ez dio esaten, aizu pixkat hau igoin behar dezute ze, 20 metrotik behin deskantzatu behar izatea, igual esageratua da. Pentsese ma gente kiko bina probetan ganera, osea. Bai. Baina, bueno, eta gero, detaien niminoa hau, niminoa, baina ridikulua deana. Osea, hiri batera sartzea ez da un minimapaik. Hori izan zeben, zitinko zebela edo. Bai, izan dute, baina jendean kexatik. Eta gero hori, lurrera joatia, ez? Ikustera. Nik hori entzuntatera. Mundu guztia joaten da lurrera, ez? Eventualki. Lehena bero, igual 20 ordutan, ez? Baina lehena bero beranduago, lur planeta ikustera joaten za. Eta dagoela oso gutxi prestatuta, ez? Badare Nueva Yorken dako zu Empire State. Eta Londresen dako zu beste eraikin bat. Eta eskoz gehiago, ez? Bai, baino zentzua dauka. Osea, lorean zentzua dauka zeatiko lagotea. Zentzua dauka eraikin bakar bat egotea, hiri guzti batean. Ezke ondarrak danat ez tali du. Ja. Bai, aritz, baina ez dakit. Nire ustez gehiago kurratu zeikien. Osea, Empire State osorik egotea, osorik. Eta beste eraikin guztiak, guztiak, beste milaka eraikinak bat bezez egotea. Bai. Nik garbi ingo nuke, nik olak lurra ez nuke sartuko eta ingo nukena zan. Bai, ez, ero... Urruti daudela eta lurrera ez zela iristen. Radioaktiboa eta zintza jaitzi eta listo. Hori da, eta punto. Porque Martera julezketzu, adibidez, eta Marteko... Edo kurratu, euki ekipo bat pizka lanean, eta badakizu, dirua izango dala eta denbora, baina jendia joan ingo dala horra, prestatu zeiken gauza bakarra izan behar dala, eta bentsat hiri batzuk txukun ipingi, ez dakiz egatik. Pasen arazo hori da, guruzu esploreu lurre, baina zara joanta dana, baina ez dago ez, eta hori paseko da joku erdi zega suposatzea. Azken, aspertu ingo zarela, ez? Ni betxit ikusitu zen gauzak, ez to jolastu, apenas ezer. Baina, bai ikusiet hori, esplorazioa berez, aspergarri dela, eta ezin duzu hori. Gero, Rekik, esaten du Twitcheko txatean, pintzen du bai, lagaztia da, Stormtrooperra ematen duzu disparoatik, osea, dispertzioa exageratua. Asko da, apuntatzen, aizea dispatzen eta balak ez joazte surrealista da. Eta gero, ontan ja bezez da reinzientea dana, eta hau nik uste ezin dala barkatu, menua daude konsoladako mandoak inibiltzeko diseinatuta. Bai. Zeituan antzematen dezu, ordenagaiurako teklatuak inda, hor faiatu iten dula. Hori hori da pasadan da jokoan dizkena. Bai, hori balduz gehi desela inbiozu. Hartzen dozula teklatu, osea, teklatu da erosagua mogitzen dozula, erosakatzen dozula. Eta menu guztia aldatzen da, jartze dana teklatuakin erabiltzeko, erosaguakin erabiltzeko. Eta mandua ikutzen dozu momentuan, aldatzen da guztiz, koloriak eta dana, eta tamainak, eta ja, dago mandorako prestatuta. Osea, gui guztia dago aldatuta. User interface osoa dago prestatuta baterako, ero besterako. Eta hori da, ondo kurrauta. Eta bestia da, balan gutxi eginda. Eta Bethesda gatik gai gaitzeiten, ez? Eta estudio txiki bat, ordenagaiuko, karo, zenba balio da ordenagaiuko joko honek? 60 euro, ez alizka? 60 igual, ez da gitzen badiren, Ba, ez dakit, jendan zenba balio da, baina, hostia, 60 euro pagatzen zabiz, bentsat, ordenadorerako erosegaz baldin badot, prestatu idazu interface bat. 60 bai. Baina Bethesda baizu zeiten duen
alako mod komunitate exageratua daukanez, esaten du, bueno, más o menos ateratzen dut, eta apastar, zuzendu dezatela beraiek. Ja. Bai, eta ganera, de hecho, hasi dire prestetan, ez? Plataformie moderrakaz batera gauzak argitaratzeko eta igual. Orduen, hortik tiretuko da, eta listo, lan hain dago, ez da besterik. Hori gaizki pentsatzen, baina, eske... Ora, puntu bateraino, ez da soluzionatzen zure gabesiak. Modina izan behar da, zerbait gehiago emateko. Hori da. Baina zure gabesiak ekiditeko. Eske, zure produktua egon behar bukatuta. Eta egon behar bukatuta ordaintzen duzun jende guztiantzako. Hori da nik uste dutena, bentsat. Baina, bueno, gauza horiek kenduta, jolasa historia aldetiko zona. Nahi behintza pila eta izai gustatzen. Poste naiz benetan, eta nik uste dut momenturen batian saietuko naizela. Jokatzen. Baina egia da justo gauza batzuk atzera botan nabela, hasiera honetan bentsat. Nik uste aterako dutela, esplorazioana mejoratzen duen moden bat. Zer, ja, Skyrim bertan atera zuten behin mod bat, eraikinetara eta sartzeakoan, bakizuz, eraikina batera sartzeakoan, pantalla karga dukazu Skyrim. Pues hori kentzen zuna. Baina batzutan crasheatu eta zeaiten zuen. Nik espero, Bethesda gutziko iotela orain motor berriakin, eta Creationen jaen kit edo atera behar dute modak errez egiteko SDK bat imaginatzet izango gala. Espero dut mod batzun bitartez hori konpontzea. Eta orduan ja bai bastante kostagarriagoa izango da. A ber, komunitatean 175 estimen positiboki baloratzen dago. Orduan ez da izan alako ondamendia, ez? Ez. Neiko onderten jakue jokua, baina jode, tio. Osa, dare olako zuk esan dozuna. Txorrada batzuk emoten da bela, baina azkenian die demora guztian jokutik etaratzen zaitzuen gauza batzuk. Bai. Alan dabe balorazio sistema horreri denpori munbriako, bakizu lehengo hastietan... Bai, oso dinamikoa da. Bai. Eta ia zelan evoluzionan damen horrek. Handa, nik amatziko igual horitze, bai gure galdera errezena, simpliena, joku osa simplifiketako. Eta da, ia Elder Scrolls edo Fallout bat badan espazizan. Osea, horren jarraipena badan berez, edo benetan urruntzeko mekanikak edo planteamendu bat zen. Fallout bat da espazioa. Zorren ingurun bai entzutaz, niko hori espero neban, hori zeti ez, baina danetariko iritzizik entzutaz lez, ez teko oso argi. A ber, igual FPS aldetik, bueno, esan detena, ez? Disparoan eta Fallouten beti zauken duzea hori, bat ibiltze zen una... VATS, batza. Eta Skyrimen disparatzea ez daukazu. Baina hemen hori pixa gehitu iten dala, nik uste ez dutela ondo lortu baina bestela jolas betikoa izaten jarraitzen du. Vale. Igual pixa gauzak ezagarria gehitzeitu jakeoa eta hauek. Bantzatera laizketzuna... Bai, azkenien bere girotxigaz, baina... Hori da, baina ez. Osea, RPG klasikoa izaten zeitzen du Bethesdarena. Ados. Horren zalantxipio da zikeratik, ze. Esketan edare irakurretelez, badazpadan argitzeko, ez? Eta ez dakit jau lantxe amatxen edo duzuen, beste zer gehitxu edo, Starfielden inguruen. Nik uste dut inginkela ez, jolasten baldin badago momenturen baten, analizitxo bat pixka sakonagoa. Ados. Baina momentuz, ni bentsat ez dut ezagutzen nahiko. Ados. Ba, txiko dugu horren ego duzuen astenotako saioa, guzan nahikori buruz berbain dugu usteot. Eta bize, besteri parik, eskerrik asko jarraitzearen, hemen Twitchen egon zarin hori eta naiz errati bidez entzuko gaitxusun hori. Eta atorren hastien egon gara, ezta, orduko bardinen, espero dut, eta bize, gonbidapena luzatzen dugu bai, Twitcheko chat bidez parte hartzera, eta hemen gugaz egotera bai, ez? Eta adigoteko gure Telegram taldera konterrateratzen badazte honetan, zerbait antolatuko deguta. Oso ondo. Venga, ondo ibili, eskerrik asko entzutearen. Ondo ibili bai, agur.